titulu profesional hauetan badaude baliabideek itzulpena egiteko, egiteie itzulpena. Euskaldun bati ez, baina beste hizkuntza guztietan itzulpena egiteie. Orduan, ni ateatzen naiz, galdeu nahi dezuen hizkuntzatan, ezagun, kazetari jezeatela dano, galdeu nahi dezuen hizkuntzatan, nik erantzungo dut, maialen egitzuliko dizue, eta hor ez da inungo problema, ez da informazioa galtzen, nik esandako informazio guztie Davide dano jasotzeue, ni nahi deten bezala saltzen naiz, ze esan dena aukera honezaik baita ere, naiz da gai izan beste hizkuntza batzutan hitz egiteko, ze hor berriz ere lehenakoa gatoz, ni justifikau berra daukat, zeatik euskaraz bagarrekin berten, ez? Euskaraz azaldu nahi dut, lehen esan deten aukera horreatik agian, nahi detelako baita ere euskaraz bakarrik azaldu, inpaktu hori bilau nahi detelako, edo ez naizelako gai sentitzen gaztelera, frantsesez, inglesez, beste hizkuntza baten ni nahiko nuken bezain fluido eta ondo hitz egiteko, bakoitzak edukiko ditu bere arrazoiak, baina eske esplikazio hori danak euskalduno bakarrik eman behar ditugu. Gazteleraz, frantsesez, inglesez, alemanez hitz egiten batek inoiz ez du esplikazio hori eman behar. Beak esate du, ni alemanez hitzengo dut, eta kluba esate du, bale, orduan itzultzaile bat jarriko izu, eta bai, nik alemanez hitzen edo, eta mesedez jarri itzultzaile bat, eta itzultzaile egin ateatzea, hitz egin du alemanez, inorrez da kejatzen.